Aserriko lanetako behar ditut. Bestela, usiak akatu goitu. Basarri guztietan gauza barina esate zute. Denoz zaudete forun alde. Baina, buru gain behar denean, ez zaudete horretako prest. Beste bat jutean, nahi jo. Baina zertako burrukatu behar du, honetikan, gezpa denior basarri ingatzen, lan egiteko. Bitako bat gukin etorikoa, aukeratu zuk zein izangoan. Joaquin, hemen gehiatu gaiz. Zatik handi? Zesatik. Joaquin gehiatuko dela esan diat. Baina zeatik handi? Ni bezain joan dintzutek bitako bat egun berdik. Baina zeatik handi? Banik esatetelako. Pero nahikoa da, bestia etoriko dagokin. Dagoeneko nahiko arazo dazkagu frentian tetitut gehiago behar.